Bat, bi, hiru, lau, bost. Zer da hau urakana Alex bizkor ezkutatu nire etxean. Zer nahaztea. Ai ama, zenbakiak eta pilotak barreiatu dira. Orduan, zer egingo dugu orain? Ezertxo ere ez, aurkituko ditugu. Pilotak urdinak prest daude. Pilotak horiak ere bildu dira. Pilotak gorriak etxean daude. Aita, hori mundiala izan da. Bai, oso ona. Hurrengoa morea da. Ara, zenbaki bat. Alex, begira fruituak agian zenbaki bat dago azpian. Begiratu dezagun. Ez. Banana, hori. Pitaya. Mahatsa. Sagarra. Thank you. Ara, bi zenbakia. Ikaragarria, beste digitu bat aurkitu dugu. Primeran. Ostia, Alex, hauek globoak dira, zenbat dauden zenbatu dezagun. Bat, bi, hiru, lau, bosgarren. Zost, barruan, zer dagoen ikusi dezagun. Baietz. Ostia, urrengoa prestaude. Hiru, bi bat. Baietz. Gorriarena. Baietz. Itxaron. Saiatu nahi duzu. Bai. Kontuz, ibili. Oa. Ostia, begira Alex. Zenbakia hiru. Falta diren digitu gutxi batzuk besterik ez dira gelditzen. Baietz. Ez dugu zenbakia inon aurkituko. Kontu handiz begiratu behar du. Alek, aurkitu dut. Baina hortik atera behar duzu. Lau, primeran. Digitu guztiak jaso ditugu. Baietz. Zenbaki gehiago falta zaizkigu oraindik. Alex, sorpresa bat daukat zuretzat.
Non dago gure autobusa? Berandu gaude. Oh, uste dut hau dela gure autobusa. Egunon, ikasleak. Lotu segurtasun uhala. Berandu gaude. Ados, ados. Polizia, polizia. Non dago! Horrela. Goazen! Eskerrik asko lagunak! Berandu gaude eskolara. Goazen. Ados. Aurren kafea, aurrentzako kafetegia. Donutak, donut freskoak. Donut kaxa bat, mesedez. Hemen duzu. Eskerrik asko. Berandu gaude. Zerbait nahi duzu? Ez, berandu gaude eskolara. Ados. Agur mur. Ez gelditu. Amona errepidea gurutzatzen lagundu behar diogu, bai. Uste dut zurea dela. Eskerrik asko maitea. Ai ama, ez. Ei, azkar, berandu gaude gure eskolara. Ez alduzu ikusten lanpetuta nagoela. Ongi, nora goaz. Eskolara. Oh, badaki. Euria, euria, joan zaitez. Ideia bat daukat, aterkia. Berandu gaude eskolara. Ideia bat daukat. Lantalde bikaina. Ez horregatik. Azkenik iritsi gara eskolara. Eskerrik asko, agur. Egun ona izan eskolan, o ez berriro ez hau. Aha! Steffi, ezin zara hemen eseri, gidariaren da. Ados, aita. Zure segurtasun uhalak lotu behar dituzu. Zer? Zer da hori? Tada. Zer gertatzen ari da hemen? Steffi,
ezin zara autoko igerilekuan igeri egin, atera hortik azka. Ados. Goze naiz. Aha! Yeah! Aha! Yeah! Steffi, ezin duzu zaborra leihotik bota. Steffi, zailkatu behar duzu. Ados. Aita. Plastikoa. Organikoa. Askoz hobeto. Goazen. Yeah! Aha! Whoa! Hei, hori nire krispetak dira. Bide batez, zaboriana da, ezin duzu zaboriana jan, eman iezadazu. Steffi, leihoak irekitzea ez dago baimenduta, oso arriskutsua da. Azkenik, supermerkatura iritsi gara. Yay! Zer erosi behar dugu. Txokolateak gustatzen zaizki. Steffi, zer uste duzu, zein? Steffi! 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 Non dago Steffi? Hor zaude. Ups! Barkatu, nire alaba zinela pentsatu du. Barkatu. Ups! Non dago bera? Hor zaude. Hor zaude, harrapatu zaitu. Ezin duzu gurasoengandik ihes egin, arriskutsua da. Ongi da, aita. Eskerrik asko, aita, segurtasun arauak irakasteagatik. Ez dago zergatik, Steffi. Begira, gure etxea.
Jolastu dezaket? Noski, baina ari naiz zu zaintzen. Oh! Yeah! Zer gertatu da? Aita. Aita, zergatik ez nauzu begiratzen. Barkatu, nekatuta nago. Goazen helikopteroz egan egitera.